Kunda. Preso gauden euskaldunok, hormaren beste aldeko mundua, handia eta zabala dela badakigu. Hala ere, hormaren alde honetan, espetxez espetxe eramaten gaituztenean, gure mundua poltsa txiki batean sartzen dugu. Etxeko usain goxoa duten arropak eta maitirean, maite ditugun begirada eta irribarrez osatutako argazki liburua. Paper eta ideal handia ez betetako karpeta gorri hori. Lagunek oparitutako liburuak, postal, gutuna, eta maitasunez idatziko ditugun horriz betetako beste karpeta bat. Eta horrela ibiltzen gara gora eta bera. Bihotzean, duintasunaren arrotasuna. Eskuan, gure mundua handia, poltsa txiki batean. Zioko kableetan. Malabaristen moduan, horreka topatu nahian, Goitaintzeko kableetan dantzari gabiltza txoriak gara. Iotzak izkaltzera ino, maite ditugun lagunen indarraz egiten dugu egunerokoan aurrera. Ez baita borrokarako grina zaharrik, borroka grina oraina bebea. Elkarren irribarren esalkadetan, Zen garen izoskia gara, elkarren indaren pausaleku, tentzioak askatzeko elkarren soldalta. Zer gara dago, egan nazkegi nahi duten txori errariak. Egoak astinduz, naizebola atrapetxak eragosten dituzten arrano biziak. Egoak zabalduz, herria besarkatzen amets egiten duen ameslariak. Eta hori lortu bitartean, ezinbestean jarraituko dugu Goitaintzioko kableetan dantzan. Ez baita borrokarako grina zaharrik, borroka grina eta pipermina gugeu garenean. Ezin du etorri etxera. Nahi nuke denok txalo bat jotzea momentu honetan ia baliadur izaraino iristen da gure txalua.
bakoitzean aurkitzen gara, eta adio bakoitzean ahazten zaigu norbaren. Adio, adio, lindez, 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 lindez,